Bueno, oso simple eta oso labur, Euskal Herria Bildutik gure irakurketa partekatu nahi dugu. Atzo beste behin ere, Euskal presoei bisitan joandako senideek jasandako istripu larri baten aurrean gaudelako. Gertaerak gure ustez, goreneko larritasuna dauka eta horregatik konbokatu zaituztegu ona. Ezta, dakizuen bezala Albokazerreko espetxetik bueltan zetozen Jone Artola, momentu honetan urgentzietan larri zaurituta dagoen pertsona, etxerat elkarteko kidea eta bere senideak istripu larri hori jasan zutenean. Beraz, lehenengo eta bat balorazioetan sartu baino lehen gure besarkadarik, elkartasunik eta animorik beroena Joneri berari eta bere familia osoari. Hemen espetxe politikaren, estatu espainolaren espetxe politikaren biktima zuzenen aurrean gaude. Gertaera lazgarria eta gure ustez ez da posible honelakoen aurrean, behin eta berriro errepikatzen ari diren honelakoen aurrean, ez zirkinik gabe, ezer egin gabe, gelditzea ez da beste aldera begiratzea ere. Arduradun zuzena dauka espetxe politikak, beraz dispertsioak, beraz istripu honek eta beraz oraindik orain giza eskubideen urraketen biktima zuzenak egoteak. Eta arduradun hori Espainiako gobernua da. Eta horrela esan behar da eta ozen esan behar da. Ikusten dugu kontraste ikaragarria, Euskal Herrian urrats positiboak eta sakonak ematen ari diren bitartean alde askotatik gainera gatazka egoera gainditzeko eta bake estenatoki bat marrasteko ikaragarrizko kontrastean ikusten dugu Estatu Espainola gerra estrategia batean mantentzen dela. Eta bide horretan presoengan eta haien senideengan ere bai presioa areagotzen mendeku politika bat aurrera eramaten. Egoera oso larria da, espetxe politika momentu honetan giza eskubideen aurka ematen ari den erasorik larriena da Euskal Herrian, eta horrek eskatzen du erantzuna, danon erantzuna eta irmotasunez. Bai eremu sozialetik eta baita ere, eta guri hori dagokigu, eremu politikotik eta baita instituzionaletik ere. Euskal Herrian gizartearen gehiengo haundi bat azaldu da, behin eta barriro, mendeku politikaren aurka eta giza eskubide guztien errespetuaren alde. Eta uste dugu, erakundeek, alderdi politikoek eta agintariek oro har oso kontutan hartu behar dutela hemen gizarteak zer dioen. Konpromisoen ordua da beraz, urratsak emoteko ordua ere bai, giza eskubideak babesteko garaia da, eta beraz, Euskal presoen auzia eta beraiei urratzen zaizkien eskubideen auzia agenda politikoan egon behar da, agendaren erdigunean gainera, eta egoerari irtenbide bat eman arte horrela izan beharko luke. Gainera kontutan hartuta, Euskal presoek eurek oso argi adierazi dutela, arduraz jokatzeko prest daudela, konponbide osoaren alde daudela, eta ez bakarrik esan horretarako urrats praktikoak ere eman dituzte jada. Beraz, sakabanak eta dispertsioa mantentzea erabaki politiko bat da. Beti izan da, baina orain are eta argiago geratzen da borondate kontua dela eta besterik ez. Estatuari argi esan behar zaio, argi eta garbi ez dela jada. Gerrarako eta mendekurako garaia inundik ere, hori ez da onartzen eta ez da ulertzen Euskal Herrian, arduraz jokatzeko unea da eta buelta emateko egoera honi. Eta esan dugun moduan, horretarako gauza bakarra da beharrezkoa, borondate politikoa. Zentzu horretan, iragartzen dugu hemendik Euskal Herria Bilduren aldetik bihar bertan Gasteizko zein Iruñeko legebiltzarretan ekimenak aurkeztuko direla, gai honen inguruan, eta baita ere gogorarazten dizuegu gaur bertan, arratsalde honetan zehar igorriko zaizuela, Bilboko udalean Euskal Herria Bilduren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean adostutako adierazpenaren berri. Gure ustez hori da bidea eta hori da urratzen jarraitu behar duguna.